Orain Classroomek errubrikak egiteko aukera ematen digu. Horrela lagundu diegu ikaslei esaten zer baloratuko dugun eta zer hartuko dugun kontutan haien egindako lanean. Ikusiko dugu nola egin, erreza da. Bakarrik egin behar duguna da sortu lan bat, eta lan horretan joango gara, edo beteko dugu behar den guztia, jarriko diogu lana, esena, eta nahi badugu azalpen bat. Nahi badugu, gehituko dugu edo sortuko dugu dokumentu bat, beteko ditugu beste datu guztiak, norentzat eta bar, puntuak eta bar, eta gaia, jarriko dugu gai batean, eta hemen berri bat sortu da, argi bideak. Sakatzen badugu gainean, argi bidea gainean, 3 aukera ikusiko ditugu. Sortu oraintxe bertan errubrika hori, berrerabili oinarrizko irizpideak, izan aldugu batzuk eginda eta gordeta, eta orduan berrerabili, eta importatu kalkulo horriak zerbitzutik. Baldin badaukagu bat eginda kalkulo horri batean, agian internetik hartutakoa edo, importatu aldugu. Baina egingo dugun izango da sortu. Eta sortzen dugunean, lehenengo gauza, erabili puntuazioak, puntuak ordenatzeko irizpidea beheratzen, irizpidearen izena jarriko dugu, adibidez jarriko dugu aurkezpena. Nahi badugu hemen azalpen bat jarriko dugu, eta hemen hasiko gara errubrika egiten. Hasteko badaukagu mailaren izena, azalpena eta bar. Normalean zutabe batzuk egiten ditugu, 4 zutabe bakoitzari emateko, irizpide bakoitzari emateko, hori, puntazio bat. Orduan, beste zutabe batzuk gehitzeko, bakarrik sakatu behar dugu gehi ikurrean, eta hemen, izango genituen 4 zutabe eginda. Bakoitzean adibidez hemen ondo baldin badago jarriko diegu puntu gehiago, hemen jarriko diegu puntu gutxiago, eta hemen baitare gutxiago, eta hemen baitare gutxiago. Ordenatuko dugu goitik bera puntuazioaren arabera, mailaren izena jarriko dugu, eta azalpena. Zer eskatzen diegun, errubrika horretan ikaslei. Irizpide gehiago gehitu nahi badiegu, gehitu irizpidea sakatuko dugu, beste bat zabalduko da, eta berdin joango gara egiten. Jarriko diogu izena, irizpide. Bigarren irizpide horri, eta joango gara gehitzen baitare zutabeak maila desberdinak egiteko. Dana eginda dagoenean, gordeko dugu, eta ikasleak jasoko du, orain baztertuko du, ikasleak jasoko du lana dagokion errubrikarekin, berak jakiteko zer eskatzen diogun.